Hasi 2000an horra ziriko nintzen. Eta zeratik hasi nintzen, nik indar goatzen. Goatzen naiz bajakin nintzala, etxian, eta hasi nintzen zerbait egiten, eta nahi nun egin kuadrua bezala, lehenengoa da portikokoa, Elizan portikoa, nahi nun olako kuadroak egin. Eta ikusi nun, ondo zijoala eta hasi nintzen pixkanaka denak egiten. Egin nun bat probatzeko eta gustatu zaidan eta esan nun herriko zeak ingo ditut. Harria dira olako txikiak. Eta teiak. Eta ja bazuaz egiten paretak. Harriak eta teiak dira erosten dutena. Beste guztia eskuz egina dago. Zugaitzak, lehioak, dena eskuz egin. Zaiena, esan lehike, gauzabek faro... Detaile txikiak. Bai, detaile txikiak. Ordu pila bat bilatzen material bat o zerbait egiteko. Dena eskuz egina dago.